Pantaila honetan ikusten ari gara Classroom bi modu desberdinetan. Ezkerreko partean irakaslearen ikuspegia eta eskumaldean ikaslearena. Ikusten duzuenez hemen agertzen da Meeten esteka. Orain Meet dago integratuta Classroom barruan. Gaitzeko edo desgaitzeko joan behar dugu hona, sarpenetara, eta hemen Meet atal honetan gaitu behar dugu ikasleek ikusi ahal izateko. Gordetzen dugu eta laster hemen ikaslearen atalean agertuko da lotura hau. Freskatuko dut, ez freskatu barik agertu zaigu. Bale, ze gertatzen da uzten badugu begi-bistan. Ikasleak sartu ahal direla, gu egon gabe, eta hori ez zaigu komeni. Horretarako, egin behar duguna da hemendik desgaitu eta gu sartuta gaudenean guk kopiatzen dugu hau, zabaltzen dugu pestaina berri bat, sartzen gara, eta behin hau eginda daukagula, guia barruan gaudela, sartu, bagoaz Classroomera, eta gaitzen dugu ikasleak sartu ahal izateko. Komenigarria da, bilera bakoitza amaitzen denean, desgaitzea eta berresarri. Horrela ematen digu lotura berria hurrengo bilerarako. Gaituko dut erakusteko ikasleek non ikusiko duten. Hemen ikusteaz aparte, ikasgelako lanean sartzen bagara, hemen ere daukate aukera. Meeten lotzeko. Baina gu ez gauden arren, beraiek sartu ahal dira. Hori kontuan izan behar dugu.